Esaten genuen moduan, geratu gara kontatzen faiak zer ziren, ez? Presio hori jasotzen dutenen alde bietatik, apurtu egiten bada arroka hori, esaten dugu, faia bat gertatzen da, edo ematen dela, ezta? Apurtu gabe tolesdura, apurtuta faia. Hurrengo barne eragilea da sumendiak, hau ere, oso ezaguna egiten zaigu eta badakigu, ezta? Zer dira sumendiak? Lurrazalaren arrakalak dira. Eta arrakala horietatik, edo zulo horretatik ulertzeko, barruko materiala edo magma kanporatzen da, edo irtetzen da. Bai? Hau uste dut badakizula jaun. Eta azkena ere ezaguna dugu, lurrikarak. Zer dira lurrikarak? Lurpeko, lurrazpian, ematen diren astinaldi bortitzak. Bai? Hor barruan ematen dira mugimendu batzuk, astinaldi bortitzak, eta horrek eragiten du lurra mugitzea eta lurrikarak egotea, ere azken garai honetan ezagutzen ari garenak munduko toki batzuetan, ezta? Baita ere beste izen badauka lurrikara, edo baita ere deitzen diogu seismoa, gauza berdina da. Lurrikara hau edo seismo hau itsaso azpian ematen danean, deitzen diogu itsas ikarak. Itsas ikarak. Dira lurrikarak, baina itsaso azpian. Zeintzuk dira erliebaren kanpo eragileak. Ikusi dugu lehen barrukoak eta orain kanpokoak. Hemen ere lau ditugu. Lehenengokoa, ura, kanpokoak dira, ikusten ditugu, ikutu egiten ditugu. Eta kanpoko eragilerik eraginkorrena da. Eragin gehien egiten duena. Eta 5 formaz aurkeztu alda. Olatu moduan, itsas laster moduan, euria moduan, ibaietan eta izotz moduan. Bai? 5 forma, ura kanporagile bezala aurkezteko. Hurrengoa da haizea, hau ere, kanpoan dagoena, nabaritzen duguna, kanporagilea. Zer egiten du haizeak? Zatikiak eramaten ditu, garraiatzen ditu, odarea, guztia, harri txikiak. Eta arroken kontra jotzen duenean, zer egiten du arroka horietan? Apurka-apurka biribildu egiten ditu, biribiltzen joaten da, desgastatzen bezala joaten dira arrokak. Hurrengoa da landaredia, ere kanporagilea. Zer egiten du? Bai lursolua eta bai arrokak zulatzen ditu. Nola solatuko ditu esango duzu? Sustraiekin, hau ikusten da, erandion bertan merkatu plazan ikusten dira. Hor dauden zuhaitzak apurtuta daude. Eta ikusten da zergaitik azpitik, landareak dituzte sustraia. Eta sustraia hau handitzerakoan, enborra handitzen da, lurra mugitzen du, eta apurtu egiten du lursolua eta arroka posibleak ere. Hori da, disgregatzen ditu, banatzen ditu. Eta laugarrena, temperatura da. Temperatura, badakigu. Eguneko beroaren eraginez, arrokak zabaldu bezala egiten dira. Eta gauean berriz, hotza denean, uskurtu egiten dira. Hau ez da erraza ulertzea, baina nola kontatu. Gu bero garenean udan, handituta bezala egon algara. Eta ostera, neguan, hotza dagoenean uskurtuta bezala. Barrura sartuta bezala, txikituta bezala, ezta? Hotzak eramaten du uskurtzera, eta beroak, zabaltzera bezala, ezta? Ikusiko dugu beste adibide bat igual argiagoa.